Andu lertxundiren, aixe eman zenidan eskua ipuin bildumako ele, ipuin bat irakurriko dut. Helduentzako ipuin bat. Sargori. Aitonaren hortzak beztuta daude. Piorrea dauka, esan zuen behin amak. Andoniri galdetu behar diot zer den piorrea. Aitona hurbila joan denean, alpargatak guzti ditu eta sutondoan jarri nahiko ditu. Beti bezala. Besorik ez duen egurlandua zegindako aulki zaharraren gainean. Eskuak usaindu eta igurtzi ondoren, ganbarara igoko da akulio baten diametroa duen aterkiaren bila. Babarrun zuritu gabeak hartu eta balkoira aterako ditu. Aterkia zabalik utziko. Babarrunak eguzkiaren beroz gehiegi lehorrez daitezen. Hauxe da unea. Atea irekiko dut isil-isilik, eskailera jetxiko, eta Andoniren gana joango naiz ibai aldera. Oraintxe etzanda eguzkia zelaian. Basoaren adar eta ostuen sapaia emeki-emeki hautsi ondoren. Gero hementxe etzan gara geu ere, gure gorputz bilutsiak lehor daitezen. Andoni, zer arraio da piorrea? Gaurrurak ez du Andoniren bilutsu zudia bustitzen. Ibaiak aintzira bat irudi. Irribarrez dago urgeldiaren pakea Andoniren gorputz bilutsiaren magalean. Lehen musuaren antzera, ausardia eta musuaren beharra sentitzen duzu. Baina sentitzen duzu musuaren ondorenekiko beldur dardartia ere. Andoniren ondoan utzi ditut nire jantziak eta harri tipi bat ipini dut erropen gainean. Beldur diot gaur izango dugun ekaitz eta izeari. Geldiune hauek beti ekarri dute egoaizea eta itsasekaitza. Zelan deitzen zaio geldiune honi, Andoni? Ama etxeratu baino lehen aldegin behar dut. Ordu hauetarako aur batek baino lerde gehiago jasoak izango ditu. Bai, sargori. Aitonak sarritan erabiltzen duen hitza. Anima sargoriak, deabrua ingurutan, esaten du inoiz, berak asmaturiko esaera bailitzan. Orain, sendagilaren etxea garbitzen ariko da ama. Aspaldi luzean ez nau berarekin eramaten, sendagileak nola erdaitzen duen jakingo ez banu bezala. Nolako errikiak sortu ote ditu Andoniren gorputz bilutxonek? Eta ni ere, uretan murgiltzean, bere gorputza mirestera inguratuko natzaio. Hotza aldago ura? Alferrikako galdera egin diot, eta Andonik ere badaki hainbeste. Erantzuna irripar batean gelditu da, eta ator lehen bailen, esan dit. Ondarra kiskalduta dago. Ibaiaren bestekaldeko ertzeraino iritsi behar dut gaur. Andoni lagundu dala, noski. Ni bakarrik ez baina izau sartzen. Zuaitzetara igoko gara eta abiak aurkitzen saiatuko. Joan den asteko birigarroak 20 duroz ordaindu zizkidaten. Alkatearen lorategian abia bat dago. Eta entzun dudanez, datorren astearen argiaren ezakitzein auzi zuzentzera joan behar omen du. Andonik izango du zerbaiten berri aitak ezagutzen baititu udaletxeko berriak. Abia lapurtuko dugu alkateak aldegin bezain laster, eta txorikumeak aztiko ditugu haundi direnean azokan saltzeko. Ura epela dago. Aurten uda udazkenari egunak entzen ari zaio, eta udazkenak neguari ketzen badizkio negua urtearen hasearatik martxoa amaitzeraino luzatuko da. Eta nik 14 urte betetzen ditudanean elurra izango dugu, eta itsasoan erabiltzen dugun txapaz jetxiko naiz Andoniren baserritik nire etxeraino. Andoniren baserrira aginduak egitera joan behar dudanean, tipulak erostera eta beste, txapa gainean jetxiko naiz handik. Baina horretarako, plastikozko boltsa bat erantziko dio txapari atzean, tipulak barruan ekartzeko, gazteainak eta intxaurrak ere bai. Gaur txoriak ez dituk beren abietatik izengo. Ahoa urez beteta zuelarik hitz egindua eta
Andoniren ahotsa barrika baten barruan egindako oiuaren oihartzuna iruditu zait. Txoriek beldur omen diote beroari. Sargori dago, eta anima sargoriak deabro inguruan. Beldur diote. Gazteek lehen musuari bezala. Aitonak esaten duenez, gauza txarra da garai hauetan zeruan txoririk ez ikustea. Iparrekoa hasia da. Ura geldirik dago, baina hondarrak jolasa nahi duela dirudi. Odei beltzak datoz iparretik. Ekaitza izango diagu gaua baino lehen. Zer pentsatuko ote luke aitonak ni hemen bilutsik ikustean? Hasieran lotxa ematen zidan Andoni larrugorririk ikuste hutsak, baina orain ohitu egin naiz. Gauean, oheratzekoan, kolumpioan nabaritzen den bezalako daldar goxoa nabaritzen dut gerritik hasi eta belaunetaraino. Aitonak ez ditu gauza hauek ulertzen, baina amak bai, amak ulertzen ditu. Horregatik joaten da sendagilearen gana. Eta ulertzen baditu, zergatik ez nago eramaten. Aitonak baratzera joan behar du eta geldi zaitez etxea zeintzen. Arrez gero ez nago erarekin eraman. Andoni, zer, ez errez. Aitonaren hortzak beztuta daude. Piorrea dauka, esan zuen behin amak. Andoni, zer nahi duk? Zer da piorrea? Hortzetako gaitz bat. Beste zerrez? Beldur nintzen. Asko maite dut aitona eta ez diot ezer txarrik desiratzen. Piorrea ilea erortzen deneko gaitzaren antzeko bat zelakoan nengoen. Eta ilea erortzen denean, batzutan sifilisaren seinalea, besteetan zahartzaroarena. Euriaren hotsa kristaletan entzutea da honelako gauetan gehien bat atsegin dudana. Gaur gogotik ari du. Bihar aitonaren aterkia handia eraman beharko dut eskolara, eta lotxatu egingo naiz. Azkeneko aldiz euria egin zuenean, Andonik noren sotan atzegindatko aterkia dukori galdetu zidan, eta barre egin zuten lagun guztiek. Zergatik egin ote zuten barre? Behin, neskak desiratzen egoten direla esan zuenean bezala. Zer desiratzen oten dute? Arrokaria handia iruditzen zait Andoni bere gorputzaz jardutea.